Arratzaldeon Euskal Herria, arratzaldeon jaione, eta ongitorri txorienera. Gaurko plana askar-askar. Lehenengo eta behin errezeta bikain bat prestatuko du. Barazki salteatuak porrusalda kremaren gainean, urdaia espikoarekin, eta bonus track. Arrautzako ringo bat jarriko dio gainean, pero sopleteakin erreko dio gainetik pixkatu. Hori gaigarri, oin kotxean etorno esan dut, arrautza badauke deben da sartu ingo dio. Gero, Lolo Izeinen bizita izango dugu. Lolo Izeinek, oin bakizue, baratzean, babestu ingo dugu gure baratzeko landaren sustraiak, ero, esan dezago? Bai, esan doloko, estalki bat ero jarriko digu, hori erakutziko omen digu. Eta hortaz bitarte, gai pila bat izango ditugu, harina-harinak, nola da hori? Zuk, entzuna zen neukan, gero gaian daukaguna, musika sentitzen ez duen jendea. Osea, nik hori harrituta geratu nintzen. Lehenengo entzundan neukena da norberan plazera, hedonismoa, anedonismoa, kontrakoa, orduan, tiraka hortigoaz, norberaren plazera, eta gero kanpoko gauzek eragiten diguten plazera, o ez plazera. Ja, baina musikak ez sentiaraztea zero, musikak ez, lasaitu ino, zaitu beti. Ja, baina, kanpoko aldagai batzu baldin badaude horren kontra ezin da egin ezer, eta hori gero jorratuko du, zergatik egokitzen den olako bat. Bueno, esan dakoa, erreza. Igo duguna da, hori, lehenengo eta bain porru salda bat. Porru salda normal bat jarriko dugu martxan. Ni porru salda etxean bi eratara egiten dut. Ero azenarioakin, ero kuiarekin. Kuia neukan orain eta kuia sartuko dio. Zein goitugu? Barazkiak txikituko ditugu dena, berakatza tal batzuk, porrua, kuia, patata. Hauek, txiki normal, ez du eska erotuko, segero krema izango da. Eta olio txorrota da honba jarri, erregoziko ditugu pixkat, urarekin busti, gehiegi ez, justu estali arte, tapa jarri, eta hau, ordu erdi 40 minutuz, irakiten izango emeki. Birrinduko dugu, eta hau izango da oinarria, gure gaurko platearen oinarria. Gero gainean, barazki salteatu batzuk. Zeinekin goitu, sasoikuak orain. Hau, urtearen sasoian arabera, ezberdina sartu alditugu. Kasu honetan, gu sartuko duna da, horburu batzuk, zuritu. Egozi, laurdenetan, ondo lehortu eta bukaeran frijitu ingo ditu. Orduan honek puntu kurruskari bat izango. Eta gainerakoak ingo dituguna da, ekarriot, atzo, neon da, asalore berde bat aurkitu nuen. Esan nuen, asalore berdea. Ja, asalore berdea jartu. Alesi, harindik mingile bingo dio gorkoa. Asalorean ostuak hartu, hauek egozten jungoa, berez, hau jatetxetan bakizu nola, iten genituen 6-8 kasuela, urrez berdinak, eta egozketa ezberdinak. Nik ingo da ur berdinean, egozten jungoa banaka, pakoitza bere denbora dauka, hasiko naiz asalorea, gero azenarioak ingo ditut makiltxotan, gero ingo duena da, zerban bakarrik korputzak gero izango dena makiltxotan ere egoziko ditugu, kardua lapiko askarrean, ze kardua sasoikoa eta jendea beldurra dio denbora asko behar duela, lapiko askarrean 15 minutuan egozten zaigu. Kardu egoziko du lapiko askarrean, eta zer gehiago, hauek bakarrik jarriko izkiot, ez daukat besterik. Eta gero bai ingo du olako perresil piztu antziko bat, olio bat, ez? Ingo duna perresil horiek eskaldatu ingo ditu, galdarrastatu, ur berotan. Gero, salteatuko du berakatza tal bat, konfitatuko du 200 gramo oliotan, eta pirrindu ingo du gero olio hori perresilarekin. Eta hori erabiliko du askanean apaintzeko. Urdai espiko atal batzuk, gordini gainean, ni urdai espikoa kozinatu da, zei gustatzen, eta bukaran arrautza, gorringo bakarrik, Hemen, arrautza galdarrestatuta ere bikain geratzen da, segero, apurtzen dozunean da, barazkiekin hor nazten danean dana, ze hona, porru salda, eta hau bai dela, sasoiko errezeta bat, gurea, oso gurea, osasuntxua, eta merkea. Importante. Bueno, esan dakoa, barazkia txikitzen hasiko naiz, eta hauek, erotu gabe, ze gero pirrindin behar ditugu, ona pasateko ditugu lapiko, eta gero ingo dituguna, erregozi pixkat, eta guzti, porru salda normal bat, eta porru salda egiteko 10.000 modu daude, Hor ja bakoitza, batzuk ipula botako diote bestatzuk ez, zuenean etxean? Normal. Normal. Patata porrue eta zenarioa gehienez. Gure etxean lehen bai ginen, holan mostekoa. Porrua talak ikusin bazte. Bai. Jak,
betikoa. Gero egia etxeanik, bueno, ez da, gustatzen zera sopa moduan gehiagoan, txiki inda oso, ez da, klasiko handi bat, txiki inda, baina gure etxean beti izan da, porru patatak, gu gaia porru saldez gertien ditzen, gure ez dago porru patatazia. Porru patatak holan. Eta saieskigin, txerri saieskigin die bikainak. Olako zatikin, gertatzen dena da, dultze puntu hori, gozo puntu hori gehiago nabarmentzen dela. Oskada bakoitzen, agian hola xetuta ez. Hoi da ezberdintasune, agian, Eta guk azken aldin etxen, lehen, bitu, oso ondo jate zuten porru salda, eta oin birrindin berrezaten diez. Nik ala ere, beti zenez porru patata gero, sardeskarekin, pros, leka patatak ere, pros. Patata gehien. Eta dana txikituta. Ondo txikituta. Earki. Bueno, aspaldin hemen erabili ez duen barazkitako bat kardua da, beraz, gaur izpide nagusi kardua izango du. Kardua, mediterranearra dela, jakina da, eta gehien bat Nafarroan, ez? Nafarroan esan liteke, bertako ikurra dela, gehien ekoizten den toki herribera dela, hortaz gain, Nafarroko beste puntutan ere, bada hola jakinduri hori eta ohitura hori. Bitxikeri bezala, metro terdiko altuerakoa egiten da. Gutxi gora bera... Zigorren da baino. Hortxe. Eta gero, bigarren bitxikeri bezala ere, bitxikeria baino gehiago ezaugarri bat. Ezaugarri hau da mikatza dela. Eta mikaztasun honengatik, bermutaiteko erabili izan da eta erabiltzen da kardua. Esan behar, mikaztasunak edo landaren mikatzak digestiboak diela, eta bermuta hori da, digestiboa, aperitiboa. Bada etxean, bermuta egiten dunik, eta errezeta bat bilatut, batzuk, osagai batzuk hemen aipatze aldera, bada kardua, ajenjoa, ardozuria, kanela, eta gero bakoitzak beste zehoze, etxe bakoitzan botatzen diona. Etxean itea dau bermuta, aperitiboa. Eta, bakuse galdu da, ni hori ez dut ezautu, baina patxarana ja jendea egiten du etxean? Noski bai, baina kaldu inda pila. Ni oroitzapena gure ingurua bada basaranak eta pila badaudean gu biziran inguru. Eta lehen jendea pila bat ikusten zen du biltzen. Nik azken urteetan ez dut inor ikusi biltzen. Basaranak bildu eta gero anish bidoia. Eta gero hor, 10.000 batzuk kafe ale batzuk botatzen ziren, kanela, hor bakoitza bere errezeta sekretu baina izaten zuen. Baina oin ja... Nik uste honiken herri txikitan eta mantentzen dela, ohiture badela, baina gauze askokin bezala ez bazai horri eusten, galdutzat jo daiteke ordun. Aizu, patxaranan errezetaik bai, txorienea bildu ITB.eusera edo bermutana nahi duzuena, baldin baduzue. Eta gu hemen ikusteko eta jakiteko gogotsu gaude beraz. Tengo errezeta patxarana. Partekatu gurekin mesedez. Patxarana, aitorreko lan egiten du, Betxo, eneko atxa sukaldari handiak, gure nerekin lanean egon zan Etxebarri jatetxian, eta zeukan ingen duen, egiten ginen galeperra zan, labean egiten gana, eta ero zan, patxaran galeperran izterra egiten gendun eina zegoenean, labean inda gero egiten zuen patxarana murristen eta eratzen zen olako karamelo lodi bat gero izter hori aurkezteko garaien platilean sartzen gendun hor eta olako pelikula karamelo pelikula bilezi zaion nola die pelikulatan sagarrauek hori da txotx batekin hori da barraketakoa eta hori geratzen zen galeperraren izterra bilduta olako pelikula fin bat patxaranakin. Oso goxua eratzen zen kombinazioa. Eta eiza azkenean gozoakin eta ondo eskontzen du. Eta hori izan zen errezeta, da egizan, ez dakit, zuen holan, baina ni pila gustatzen ditzen, oso goxua eratzen. San Valentinetako doin, horrek tope romantikoa izan barrauk errezeta horrek. Kontxo, eski baiet? Gero hartu eta patxaranakin bildu. Hoixe, gozo, ze azkenen murriztu, patxaranan edo basaranan zaporei behi, baina anixen gozotasun hori. Eta hor alkohol guztia lurrun bintzen. Oida, listo, apuntatu. Oitarteko bitarra, Eta zen oitartekoa jarri ezun da nik hor patxana. Marmeladakin itzen da moduan, patxaranakin, oizu? Badao, patxaran marmelada iten da ekoizten da Euskal Herri mailan.
Bueno, parkatu moztik. Guazen karduakin. Demagun, lur sail txiki bat daukezuela edo hartu du berri duzuela eta kardua landatu nahi duzuela. Posible da, bai. Baina jakizuen hortarako ura behar dela, ura asko gustatzen zaiola, lehortek erdoia eragiten diola, eta klimatologiak ere asko mindu edo eragiten diola. Kasu hontan muturreko hotzak, izozteak eta txarra iteiote, kalti iteiote. Horregatik bildu inbardie, bai? Ez bakarrik zuri hori esan dezakegu zurtoinoik zuritzeko, zeren eta hori da kardu on baten ezaugarri nagusia ez, kanpokoak berdek izatei, baino barrurantza zurik. Eta hortarako iten da, besarkatu, lotu eta zaku batekin edo bildu. Dena den Nafarroan baditue edo badaukate beste baliabide bat hori itxeko eta guztiz aditu die bertako ekoizlek. Nola iten duen? Bueno, kardua ernatzen hasten den momentutik, biltzen duen normalen bitokitatik, ez batetik, eta hortarako erabiltzen da askotan liste, guk liste esaten diogu. Soka, Bai, soka horrekin edo bi puntutatik lotu, eta azteie babarrunakin edo patatakin jorratzen den bezala lurra bi aldetatik gehitzen. Eta horrela, errenka edo, hilara luzek aurkitu daitezke han, Nafarroan, eta nola kardoan bi herenak edo tapatzen dien, metroko altuerako lurrak azkenen gatuko zeintzuri bezala, lurrez estalita eta prozedura berdina, hori altura mendia. Ikusgarrie. Tritxerak ematen dute holan. Bai, berdintxu. Baina, zigorrek esan bezala, esan gure inguru hontan kardoa jateko ohiture badau, baina Europari behi da ez omen dauan besteko ohiture naiz eta estimatu eden, agian lan asko dun horrek atzera iten do. Edo bestela batzuk belar txartzat edo pixkat ez fama txartzat ere hartzen du edo badaukate. Kardua, Bai, azkenen aran, ez? Aritsue, itxusie... Oin erakutziko izuete. Esan misterio, jendea beldura badari, egosketa berez luzea dauka, baina lapiko askarrean ondo itena, eta garbitzeko garaien, garbitu inbarda, eta zurituta inbarda, baina kardu batetik, daukazu kardua, mordoa. Erosten duzu kardu bakar bat, eta gero, jendea egiten duena da, egozita, enbasatuta utzean, eta izoz gaioan gorde, eta... Gaur egun saltokitan esan, azken finen, gure sukaldek txiki die, familik ere ez dia 12 dozena edo dozena terdikoak, txikikoak die, orduan horrela saltzen ditu, ez? Irunaka edo lau zurtoin, bilduta ontzitxo baten, orduan, hau etxen kozinatzeko, nik uste xamurregoa dela, ez daukezula hor kilo eta kilo garbitu beharrik. Baina, guztako luxuzkoa den bezala, batzuntzako ez. Baina, hemen lan handi indue, edo iten nahi die sukaldarik. Sukaldari famatu, txef handik, eta honelako barazkik egunerokoan sartzeko. Esan dezakegu kilometro zero, ez? Pixkat hortik. Gordinik ere ensaladan jaten omen da. Bai, fin moztuta, honako patata zuritzekoakin edo, eta gero baratxuri, olio, pintxiki bat edo, eta angulak bezala, san liteke, ez? Hortik tiraka, beira, fama txarra, borrajaken ikuste arantzatxok edo hietxoik ditun hortan ere nahiko, jendeari atzea iten diola, garbitzeko, lana daukela, nola garbitu... Nik ez dizkio kentzen borrajai. Bate. Egoziten ditut bere hortan, asierre bola, berak ez dikiola kentzen. Eta egozita, ari horiek, punta horiek galdu iten dira. Bai. Lehen hartzen nuen lana, eta batzek, erakutzen estropajoak enitzen hartu, estropajoak. Bai, denetatik, probatzeko. Azken finen, batera nola gelditzen da, eta bestera nola gelditzen da, ez? Probatu zazue, egostea, ezerrin gabe. Ikusiko, ariak galdutzen dira. Erregozitu barazki guztiak danak batera, gatza, ez dio gehitu. Eta ingo duguna da hori, hau, 15 minutu, egosten utziko dugu. Ez, 15, parkatu, 15 diak hartuak. Hau, 15, berroi bat minutuan, listo izango. Jaiene, berorrendako. Listo, eta nik hau egosten jarrikoet, nahi baizu nik vigilatuko ditot gauzek, zeren eta lolia hortzen da. Bai, honekin jarri, bale.
Gero jarraituko du. Bai. Hau, jasolan eta loli gana no. Ostiralero bezala, hemen daukagu gaurkoan ere, gure lorezain partikulara, lorezain, arratsaldeon. Arratsaldeon zigor. Eta ze kontukin zatoz gaurkoan, a ber, Loli? Bueno, gaurkoan neguan gaude. Bai. Orduan, hotz egiten du. Eta zer egingo dugu, gure landariak pixka bat babestu. Hotza pasatzen dute landariak, bai. Bai, hotza pasatzen dute eta, hotzez baldin bada ere, landaria gelditu egiten da. Bai. Geldirik egon. Orduan, babesa emateko 2 modu daude eta hori zen egingo dugu gaur. Bai pinuazalakin, bai lastoarekin, bai ongarriakin, modu ezberdinak badaude eta hori egingo dugu gaur. Hor, nik guk baratzean osabak eta egiten dute asko, hori plastikoa jarri, baina hori izaten da gehiago belarrak eta esateatzeko. Bai, hori da, belartxarra ezatetzeko. Baina honekin hori ekidingo, ez? Bai, pinuazalakin, bai, eta jardinetan ere zerdakitu da berrian, landare berria, txikila jartzen duzunean eta pinuazala pixka bat onduan bota eta beti lagundu egiten du. Ez dela badakizu berriak eta beti belartxarrak atetzen, lantxarra du hori. Asi eske, pinuazala hortako oso ona da. Bai, ez? Eta holako gauza zu esatzen dituzue. Ez du hemen, desan zen norbait igual jogo da, eta pinu dira, eta hasiko dan, ez, hau saldo egiten duzue. Saldo egiten da, bai, beira, saldo egiten da, 3 tamaina ezberdinak daude, eta, segun zertako, pixkat handiagoak, txikiagoak, eta askoz ere txikiagoak ere badaude. Zuen dendan badaude. Bai. Beti bezala gure Loli zeinek, gauza interesgarriak eta jakingarriak, eta idei neukan, Nikola. Baina zenbateraino ematen dune, ostiralero. Beti zerbait ekartzeko, beti zerbait ekarpenen batek egiten digu. Bueno, esan dagoa, nik karduak inoa. Hemet, batzuk egozit zurituta dauzkat, egozit ez daude, dauzkat limoiakin bestela belztu ingozien. Ingo duana da, limoi pixkat botakut hemen, gatza, hemen daukat urrotza, Eta, ni gustatzea urrotza ukitea eta kardua zuritzen hasikoa. Hortarako, atal eta moztuko dugu. Eta nik iten didana, hemengo aldea zuritu. Hau ez da zerba horri mabia moduan hartu eta hola naria kendu eta ez. Hemen zuritu inbar da. Hartu, zuritu beldur gabe, eta gero, atzekaldian nik atzekaldian egiten didala, tira, hemen barrenek aldean, hartu, eta hemendik, hau kentzen diot, holan tira egin da. Baina bestean... Mintza, ez? Horko mintza. Bai, horko zuntza, ero harik, ero... Pelikulatxoa da kasuntan. Orduan, gero uretara botatzen joan, eta ez oziatzeko honena hori, uretara botatzea jutea denbora guztian, baina hemen zuritu. Eta gero, lapiko azkarrean esate izuet. 15, 20 minutuan, egosita izango dira. 15 minutuan, sobra gero salteatu inbar ditugunez, eta gaina gustatzen zaigu puntu bat ematea. Eta hau gaurrela ingo du, baina oso gabonetakoa da, hauek olako belute batekin, egiten duzu barazki belute bat, hemendik ataratako ura, hemen egosiko itxun barazkiak, ez? Uro erabili gero, rus bat ingo genuke, hau da, oliba olio bat, berakazatal batekin. Irina bota, gero honekin loditu, eta ero jartzen dituzu hor buru batzuk aparte egosita hauekin batera, urdai azpikoakin, kategoria. Bai, eta da, gainea da, hori da, kategoriako errezeta bat. Bida, kategoriako errezetak aipatuta arestian esan deu ere kilometro zero filosofiak, gustatzen zaita izu, ze kristo. Venga. Ze berreskuratze lan handi bat inda kilometro zero filosofi horri esker, ez? Eta bat arten adibidez errukula, ardimia, hau da kanonikoak, osinak, eta hauek gure sukaldean eta gure egunerokoan poliki-poliki sartzen nahi die, eta bertan gelditzen gaina. Sukaldari handik, txefak, areta gero edo pausu bat aratago doaz, eta belartxarra hauek, guretzat belartxarrak dienak erabiltzen ditue. Horren lekuko da, Iruñeko hoteleko jatetxe ospetsu baten eskaintzen den menu degustazioko sarrera bat, platera bat, malasierbaz. Horan deitzen da? Baina izenak ez dio justiziarik iten platerari berez. Zer dara man honek? Basa errukula. Zer gehiago, osina, getozkak, eta izei ostoekin indako krema bat. Izei ostokin.
Ostra. Bai. Hemen Txundigarrie. izei ostoak erabili olio bat ingen Bai. Horre torrada baten, baina... Bai. Beitu. Bai, esan, ez da dit, Frantzia, Michelin izarre bateko jatetxe batean intziduten Frantzia. Bai, ikusi. Azken finean. Baina hori izeia, baina fuerte da izeia, Baina guri bururatuko edo ez esango genukena, nola baina bitu bai. Agian galdutako olako jakinduri bada eta berreskuratzen nahi dena, ez? Eta tarten ere bada, astakardua adibidez. Kardua baino gero astakardua da. Haue bide bazterretan eta ikusten den, itxusi mortaloi da. Hori janitzen da? Hori janitzen da, horrekin patea iten du etxe faundik, eta etxe batzutan ere zurtoinoek zainzuri edo esparrago gisa zuritu eta kozinatzen ditu eta jaten ditu. Eta ostoak, zerbak bezala, purean edo krema baten. Pentsa. Bai, hori da, ez, arbia moduan da. Guk arbia eta den gure familian da beti erabiltzen zen, animalien dako, eta gaur egun arbia janiten dut, eta... Nik uste kulturala dela, kulturala dela, ze azken finen fraintzin eta arbie maonesakin hasita eta sarreratako bat izan da aspalditik. Baina guk ez dugu, gure etxean ez da, oitxureik arbia beti biltzen zanan ikusten zen duen, da hori animalin dako zan da, ero, lakonkon, grelos hori gaineko arbien ostoiek, hori jaten zanik eta nik Galizia jun da, txak, gutizie, Bai. Nik lakoia januen, da bestia esatea apaingarri izango bakarrik, ero. Baina, oain nik uste klik bat iten nahi gehala orokorren denok, eta korronte berri bat ere badatorrela, eta honi deitzen zaio gastrobotanika. Bai? Orduan, hor tokia denentzako da, eta azkenen saiakerak, dastatzek, probatzek, kozinatzek, Bilbao, sartu zaitez hor, ekusten zaitut hor, Gastrobotanikako hileroko boletina jasotzen eta informatzen da hori. Beitu, nahi hau txundigarri nintzait, oksalia, hau da irusta, trebol. Bai, Oikeia dagoeneko plateran sartzen die, jateko. Bega, ikustezu, pixkat. Beitu, hori, gurien esatizu, bedar txarra gurien da txomin belarra, txomin belarrak inaberra asmatzen duen. Barrabas belarra. Hori, asmatzen duen errezeta bat zugaldari horrek, eta baratzetik gintzen dizkun dena. Baina barrabas belarra azken finen pilek ematen dut, horrek ez da, gutxi baldima da eta eskuratzeko zaie horrek emateo katxea. Ez zer? Bale, jaro. Asko egon ezkero ez du balio. Eozinek eskura baldin batio baratzen. Hori noiz izan zen. Goratzen zan duela udapare bat nola onzien, uda batzuk, marmoka pila bat egon ziela eta esaten zen. Euskal Zukaldari esaten, errezeta bat armatzeko marmokakin, da hor txinara bialtzeko, eta hola danak enduko zituztela, baina... Ez, momentuz, ez zilitek esan biharra euskalo, baina... Bale, tutua igotzen denetik, beti lapiko azkarrean egiten diren denborak, tutua igotzen den momentutik. 15 minutu sartuko izkiogo, eta kardua listo. Eta oin gainerako barazkiak egosten jugu naiz, oin azenarioa jarriko ditut aurrena, hauek makiltxotan moztuta, bakoitzak nahi edan, nahi izan ezkero errexia baiten zaizuela xerratan, baina, zaitu gaitezen, pixka politia itzen, zegero, egiera, ikusgarriagoa geratzen dela, politia moztuta. Hor da, makiltxotan moztuko ditut, eta hori, egote gongo naiz hauek ere, banaka, hauei 5 minutu emango diet, gero bitartean egosten dien bitartean, jungo naiz asala horrean mozten, da, beti lanak aurreratzen, tita. Behar den bezala. Gatza pixkat? Earki, bani barazkitik barazkira, karduz mintzatu naiz, oain porrun txanda da, eta porruaren bitxikeri batzuk hementxen ditotzuentzako bitu. Kardua mediterranearra dela esan deun bezala, porrun aztarnak ez daude zehatz mehatz finkatuta, euskalo nungoa den, esaten da hori behintzat, baino badakigu edo dakiguna da negu parten daukela zaporik honen, hauain dela, momentu hau dela porrue dastatzeko eta gozatzeko, momentu, Zer gehiago, errezetak porrukin, dozenaka. 12 bildu ditut. Gutxi gora bera hemen behintzat indienak, bai? 12? 12, dozena bat. Bakarri, neri duritu zait dezente. Bai? Adibidez, porru salda hemen daukeguna, bakaioarekin. Egosita, ozpinolioarekin, irugoaz. Kreman, tortillan,
frigituta, txoen zemagoaz, beteak hemen ingen itun gogoratzen, porru beteak ingen itun, txingarretan zegoxoa, pastelan ganbekin, bigaina, ostorean sartuta, zexoli, kroketa gisa, earra, plantxa mendezen itun, bueno, bitu 13, nola 13 apostolu bezala, eta bitxisoaz. Klasiko handi bat. Ez ditu guen inoiz ospinoliotan? Hemen ez du, ni dakite lanina honetik bentsatez. Eta nik indudana da, porruak ero zain zuria duda geratzen naiz. Ze porruak behin alda, porruak egozi, gero urdai azpiko egozitan bildu, irinetik eta arrautzatik pasatu, eta frigitu. Oso goxua geratzen da. Bueno, 14, venga, bota proposamenak. Porruakin? Txorienea bildua itb.eus, zuen proposamenak, ea hogeira gerturatzen gan, bai? Errez. Hori sukaldari asko da, euskata hainbat errezeta, nun kipula beharrean, lehen kipula erabiltzen zena, porrua sartu diote, eta holan pixka finxa usteko, eta porrua... Oso puntu hori, bueno, denak, azkenen familikoak dira, baina, bueno. Badakizo Galesen bertako ikurra dela, bertako bandera dela, porrua, bai, martxoan baten zehazki Galesko kale guzik porruz betetzen ditue, eta ein luze baten edo da San Davis, goresteko edo honen omenen iteko. Jatorrie dauke gura baten, hau uste tor 6-7 mendean izan zela, David Erregek bere soldaduei agindu zien porru bat jartzea pin bezala, porru bat soinean jartzea. Jakiteko norzan, no? Hori da, arerioaren handik edo bereizteko, bai. Eta, guda irabazi zuen, arrakasta izan zen, eta ordu ezkeroztik beraien ikur nagusi hoixe da, porrua. Ni xelebre sentituko nintzeke porru bat gainen eraman da. Ez que nik bat usatik irabazi zuten. Zu, arerio ikusten zu, porru batekin eta parregura sartzen zaizu. Ja, parregura eta ez da! Estrategia hone izan zen. Horre, marketinga zerbait bada. Bai, ni hemen jitxingo du. Gutzakore bada, porrue guretzakore esanguratxue da, eta guk agian ikur bezala ez daki, baino ere serki bezala, tio, altzaporru. Altzaporru. Ze hona han altzaporru, Osea, nondik ateako zan hori altzaporruna? Altzaporru! Ez dakit, baina, hau gehien bat erromeritan edo oiukatzen zen esamoldea zen. Deiadarra, kasu hontan, baino guke esan izan deu, txiki-txikitatik, ze, erromeri batzuk bizitu ditu, baino ez agian gure aurrekoak bezain beste. Eta gaur egun handikene ume batzuk deiadarra oiukatzen du. Nondik, txirri-mirri eta txiribitonei esker. Azken finean. Klaro, beraien kanta da, altzaporru da gure oiua. Abesti honek eta diska honek aurten 21 urte beteko ditu, eta, izen beraz zuen telebista saioak, ETB bateko saioak ere, hortxe 21 urte beteko ditu zen, eta 2001 eta 2ko denboraldi hortan emititu zen. Orduan, bai, esango nuke. Osuz. Atzo 15 urte nintzen da, ja gaur hemen gaude. 15 urteko seme alabekin. Aizu, bitu, guk 15 urte, ni bintzat 15 urte nitunen, da zuzura 15ak zen nitunen, onako erromeritan edo ibiliko zinen. Ni bintzat nien batetik biltzean, eta aina betikoan Durangaldean luartxe, klasikoa, egan nun ez da egon, gukan luartxe izaten genduen asko, eta erromeri... edo festak, asuntan udako festak, ez nik uste guk hori gehiago bizitu dula, eta gure arbasok edo gure aurrekoak, asteburu guztitakok, ez, astebururo izaten zen atxaldetan. Hoi guk ez du bizitu. Eta zuk ez dut uste bizitu dezune gure arbasok bizitu zuena. Neska laguntzera famatu hori non, mutilezkoak edo gizonezkoak neskari laguntzen zion etxera bueltan erromeritik. Majimak kilometro itxe zituen. Majimak kilometro itxe zituen joan etorrin, behitu, adibide bat. Asteasuko mutil bat, mutil jatorra, peto-petoa, bai? Andoaingo festetan, neska urnietakoa, etxen utzi eta buelta asteasura oinez. Abertzen kilometro dauden. Oinez? Bai. Kotxeik ez altzeukien. Oinez.
txiki. Beira, eta gerturago etorriz, agian gu bai hau arnastu dula gertutik, herritako festetan herriko trikitilari gaztei ematen zaie olako aukera batez debutatzeko. Eta ze pozgarri izaten den agian, herriko egitaragoan programan edo kartelean zure izena ikustea, zu trikitilari gazteza eta bapatean hartxak. Bea, jakin badakigu adibidez hemen gure lankidea den Urko Aristi, kazetari aurkezlea eta eguraldi emaia. Bera adibidez, Arribeko festetan, azkeneko egunen, ateratzen zen bere arrebakin batea pieza jotzea trikitiakin eta horrela jartzen omen zuen Aristia nahi arrebak. Holaxe astea bat, holaxe asten da bat, holtza gainen. Ze arro. Nik uste hori iztatuta gelditzen dela, oroitzapenen jak hor. Hori talde guztik, ez? Azkenean, musika talde bebai suposatzen eta zieran gazte zienen, edo ez ezaguna zienen, institutoko festan joko zudela, edo auzo bateko festetan, eta ero pixkanaka izena hartzen joan, eta listo, ni 87an zut, 87? 89an zut agarregu bara etorri zan, nire ausora, nirean nahian gelan ikastezulako Aitor Gorosabelek, eta etorri ziren, janari, zeren trukez daki baino, agian, igual taberna txikiktako holtza gainen edo ikusitxula, nire kasun adibidez berritxarrak, ez? Honek ezin, ezaguna. Eta gero, zerta, nore egizten diren. Gu, auzo txiki bat, eta gugan izan ditu, zerbizio, platero ditu, oin da fito, platero ditu zienen, eta hori izan baita, taldeko bat zebilelako gure auzoko neska batekin, da, bueno. Lehen esaten izuena, oin zerba horri mamiak igoitut, eta zerba horri mami hauek zuritu, nola zuritzen den, da loli gana junberdu berriro jaione, eta hauek, esaten izuena, ikusi duzue, hemendik tira inezkero, honik endu izkiot, hauek, mostuko itu oinalan, bebai, baina, pixkat guztuta, zelan ari pila atatzen dien hemen. Zen dituzu ariak. Nik, hauek gero kendu, eta atzekaldean gutxio izate dituzte, izaten dira aurrekaldia. Eta hauek ere berdin. Holan kendu, eta listo. Hau, zuretzako lana jaione, eta ni, alduzu. Baina porru patataina eta hemen txen pixka dastatuz geldituko nahiz ozer, Ez, hauek. Pixka zuritu batzu jaione, lolikin zeitu nator. Hori aurreratzen gun, bestela ez digu denbora emango. Txaka, tiki. Bueno, Loli, aurrenekoan teoria pixkate kontatu guzu, zer daukasun da hori, orain praktika. A ber, nola egin beharko benuke. Guazen, hortensiari sartuko diogu hau, pinu azala hau begira. Esterikan gabe, pixkat goxatu. Horrek babesa ematen dio. Sustraietara edo zainetara, hotza ez da horrela gehiegi sartuko, eta landariare gutxio bezala goxo gongo da. Orduan alde batetik hori. Hori izango da modu bat. Bai. Eta egila da gero pinu azala hau ere landaretan, nizeradi lehioan dituzun lore edun landariak ere, eudi asko egiten baldin badu, lurra azkenian kristalera tortzen da. Horrek ere babestu egiten dio. Bai, larroxa landari honeri, nizerrakit, hau, lasto mota hau edo belarra hau, baitare, piskat, horrela, haure politia da, nire gustatzen zait, baratzean ere politia da. Pixka bat, esterikan gabe. Zazuk esatzen, hortik gaina gero, segurunik belarrak eta estiateako, bez, ez da ere? Ez, hori da, eta hau azkenian denborakin hau egiten da usteltzen da, baina lurrandako ez da txarra. Orduan hori da. Eta gero, gure fruta landariak, igual simarrakin, Eta simarrakin ingo du, babestu eta ina jaten eman. Bai, eta berotasuna. Simarrak, berdin da, hau guk xixari jana ekarri dugu, baina egila da zaldi jana baldin bada ere, edo oiluana oso zarra behar du. Alde batetik hori, ongarria da, baina berotasuna ematen du simarrak. Orduan, honekin egingo dugu gure fruta landariak. Alde batetik lastoak, pinu azalak eta simaurra.
Oso ondo. Neguan oso interesgarria da. Eta egin beharrekoa. Eta egin beharreko, albaldin bada, bai. Osa, gero jenteak esateko, ez? Neguan landareak eta lana ez dute ematen, gutxiago ematen dute, baina beti dago zer egin, ez? Bai, baina egia da, neguan egiten duzun lana gero udaberrian ikusten da. Ba, beixa, landariak gustora egon baldin bada neguan, udaberrian fuerteago etortzen da, hori da, bai. Oso ondo, eskerrik asko gomendi batik, eta zu zerbait gehiago nahi izan ezkero, nola gerturatu behar dira? Ba, Adunagardenera, Gorbeiara, edo Hondarribinen danera, berdin da. Bakizue. Juan. Hau da, ziur ni daukala Euskal Herrian eragian munduko lankide finena. Hauek egosita, atera izkila, azaloria egosita, orburuak egosten, zerba horri mamik, hau moztuta, eta gainera porru salda daztatzen. Gatzen nungi dauzi hor. Garrantzitsua, ondo da puntuan. Vale. Da, mundiala. Eta birrintzeko moduan? Bere gixe birrintza. Bera bakarri. Bera bakarri, da. Asmoa esan pure bat eiteko lan, baina igual sardeskakin nola ningo dugu... Mesedez. Txak. Etxeko modukoa. Etxeko modukoa. Bale, kendu zuti, horre itzali, ja, zua. Bueno, esez, kendu, edredoi nordikoa eta saldu zazu, ez du ezertako balio. Hartu eta lotara juntza itxeste eta jarri olako belar batzuk gainean da, keto parauz, bero, goxo. Eta galetu jozo galtzerdikin edo galtzerdi gabe? Hori iteko galtzerdikin. Beti. Lotarako galtzerdikin. Lotarako. Vale, oso. Bueno, nik aurrena persi olio egin behar dut. Ura irakiten daukat, eta hemen ingo dana da, persi ozto horiek hau denak, hartu. Horrela. Eta galdarrestatu ingo itxot. Txako. Ia paintzaia, matek. Jongeraz. Ostra, ni jongeraz moduan. Imaginatzen oso. Ahotsa hortxe. Bai, hortxe. Fin-fina, goxo, imaginatzen du. Ne, umek ze sufrimentu dokien gabian ni abesten didanen lotarako kanta. Eta gaina ia zu moztei ez, ezta? Ia ni mozten diet beti. Jongeraz. Makina. Jongeraz Iturrieta. Gero eta arte hasi naiz, lehene patinak eta olane berri hortan, oin punta ninja eta mentxinda. Makiniakin artista naiz. Benetan, nahi guzu une batean? Makinaz. Zer. Zein zan hau, Sinead O'Connor, ze guapa. Sinead O'Connor. Gogoratzen zara? Ze guapa. Ez, Demi Moore, onako pelikula hortan. Teniente edo, nola zen? Bai, Teniente O'Neill. Teniente O'Neill. Bale, hauek aldarrestatu ikuste duzu, irekin aldi bat hemen eman, iragazingo ditut, utziko ditut hor, ura ondo kenduko diet, eta gero jarriko dut 200 gramo olio hemen berakatzatal batekin. Dantzan hasten denean, nasi, eta gero pirrin dingo dugu, eta izango da gure perresil olioa gero apaintzeko. Pesto, antzeko. Bai. Sasi. Vale. Bueno, erromeri kontuk euki ditu, bukaeran lo galtzerdikin bai ez izan du, eta, guzti honekin lotuta, aipatuko dugu, badela, fandango sensuala aldarrikatzen dunik edo aipatu izan dunik, zeren eta azken finen erromeritan batek soinueio bai, baino gero norberak nola dantzatzen duen ere aldea dago. Eta, bai, esan. Tangoa sensuala bai, fandangoa sensuala? Entzun, artikulo zuretzako data. Gari Otamendi dantzari handiak, oain urte batzuk, dantzan .eus atarian edo, artikulu bat idatzizun honen ingurun. Eta antza, bertan nola labur bilduz jartzen duna, bere lagun musikari batek, esan omen zion, dantza, fandango sensuala dantzatzen ikasi nahizula zeren eta, azken finen ematezula plazan ez zula hori ikusten. Edo ikusten bazenek gutxi ikusten zula. Horri tiraka, ez da bai da mai gainen dao. Fandangoa edo euskal dantzak sentsualaetik badu ez zer bai ez azken finen bata besten gandi 2 metroko olako distantzi baten esan dezakegu dantza olako pausu zaiek Askarari, saltoka. Hortarako agian hobe, Karibeko erritmo batzuk, baina, bertan Gari Otamendik oso ongi agertzen duen bezala, horretarako adibidez hartzen baldin baditu oinarri gisa ETB-ko dantza saio hauek, saloiko olako lehiaketa hauek eta
ba horra agian, horiek ez die, bertan oinarritzeko egokinak, zeren eta hor sensualetik agian gutxi, ez? Planoak izan dituzke. Agian, planotik, merenge batek planoa izan daiteke, baino fandango batez, baldinetan norberak zei hartzen du, norberaren baitan dao, eta egoeran baitan, ez? Zeren eta, zubi hartzen baldin bazu hor begirada bat, edo olako mugimendu gehigarri bat, guztiz. Irriparrea beti. Beti. Eta Gari Otamendik dioen bezala, fandango bat, edo harin bat, izan liteke adibidez, pre-tximpun, edo pre-tiki-tiki bat. Tximpun. Bai, tximpun. Tiki-tiki. Galduintza, bai, oso sensuala izan datekela. Eta ligatzeko ere baliogarri da. Adibidez, Leitzan festetan, beti, berbena amaieran, ingurutxoa dantzatu izan da. Eta hortarako, gazte ginenen, eta gazte izan gehon guztik, orok, ingurutxoa aurretik izaten zen norekin bikotea zein izango zen alde baten emakumezkoa eta besten gizonezkoa, ez? Parez pare jartzen ginen, edo jartzen zen, edo jartzen da. Orduan bikotea bilatu bartzen nun. Nobioa baldin batzen nun, nobioa. Eta bestela, nor nahi dantzatu nahi du nerekin. Aizu, sarbide bat, ligatzeko, kontxo. Eta gero hor zaudenen behiratu zea batzuk, gaur egun musukoak inez da oso errexo. Ez. Baino begirarak asko esaten du. Dena. Eta gero, Beti ligatu izan da, begirarekin, ez? Bai, hitzekin baino hobe askotan. Ze batzutan hitzek, Bai. Begirarekin lindu, txunditu nauzu, eta hau haizikin zunean, esan da, osondo, agur terdi. Dantzan berakatza, fuera olioa. Eta itxiko du pixkat hemen epeltzen da, perresila bertara sortu eta birrindu. Gari Otamendia aipatuta gainea, ezin oharkabean pasada, oain urte batzuk ere beraiek Italiara indako bidaia, kasu hontan Erromara. Eta antze grabatu zuen Erromako eromerie, bertan zedeula, egun pasa, musika edo soinua jotzeari ezin utzi, eta hor, bibolinakin ikusi dezakegu Eneko Dorronsororekin batea, eta ikustazue zeinen irudi eta musika bikaina. Bideo hori ikusi bitartean guk aurreratu ditugu lanak, eta ni jungonez platera bukatzen jaione. Ingo duana da, hemen, horburuak lehortu inditut ondo. Segatik, oliotan frigitu ingo ditugu olako gero. Eta bien bitartean hemen, ingo duana da, olio txorrota on batekin, berakatza jarriko dugu, eta salteatuko ditugu gure barazkiak. Kasu hontan ditugunak hemen. Porrosalda, birrindu dugu lan, eta perresi olioa badaukagu. Doan, ez dauka beste misterio. Hemen izan ezkero urdai azpiko pixkat ere, hau izango zen momentu botatzekoa. Eta dantzan aztetanean, boixa. Gainako barazkik salteatu ingo itxu bixa. Txak. Dantza. Hau da, zipristin sensuala. Hau bai sensuala. Eta usaina. Hor, 2 minutu ere menutziko ditu zapore guztiak ustartzen, eta beste afri. Ez dugu aipatu, azken lehen esan duguna gai moduan gaur itzen musikan. Gari Otamendin eta Eneko Dorronsoron harinarian nauze iduritu zaizue. Eragin dizue alako sorbalda mugimenturik edo hankan mugimenturik. Bai, ez, ez badizu ezer eragin agian anedonia musikala pairatzen duzuelako seinale izan daiteke edo pairatu daitekelako seinale. Zer da anedonia musikala? Lehenengo eta behin, zer da anedonia? Anedonia da bizitzako edozein arlotan plazera, gozamena eta olako estimulu hauek ez sentitzea.
Hori da azteko, eta musikala, musikan alorren kasu hontan. Termino lehenengo aldiz 2011 urtean erabilizen eta kasu hortan, buruko lesio bat jasantzun pertsona baten egoera identifikatzeko. Gehiago jakin nahi baldin baduzue honen ingurun, Eluiar atarian, Eluiar zientzia atarian, artikulu bat idatzi zuen pasaden abenduan, Ana Galarraga Aiestaran komunikatzaile eta zientzialariak bertan, irakurri dezakezuenan arabera, labur bilduta, besteak beste ez da bakarrik izatez edo sortzez egon daiteken olako gauza bat, bidean lesio hori izan daiteke Alzheimerrarengatik, depresioarengatik gauza gehiago daude, bai? Baina, horrek ez du esan nahi, beste aspektu batzutan, plazera ez denik sentitzen, adibidez, jateeko garaian, edo sexu harremanetan, edo adibidez. Honekin lotuta, galdera bat, anedonia gastronomikoa existitzen da? Hau da, begitzarrak. Bekatxik, bada hori? Ez da, nik ez daute jendea esaten duna, jan behar delako jaten dula eta beregatik purezar batekin eta tortilla batekin biziko litzekela. Egunero, goizen, gauen, eguardin da gauen, horrekin. Gozea daukat, jan egiten dut. Jan, baina... jan, ez da disfrutatu, gozatu ez. Berdina zerbait sartu janaria, energia. Gasolina. Gauza da hemen gure asmoa ez dela inor iraintzea, gauza hauek egunerokoan badaudela, munduan badaudela, eta badela garaia izena jartzeko, eta guzti honen atzeko guzti hori ikertzeko. Beraz, Anaren olako artikulu hauek horretan lagundu itegue, beraz, hemen diken bejon deiola Anari, eta zuek irakurri, eta alakorik balego laguntza bilatu. Bukatzea besterik zego. Gure barazki salteatua porrosalda krema gainean, urdai azpikoarekin bukatzeko prest daude. 3 platera? Lolikin konpartitu behar du? Lolik jango, ez? Bai. Azken finen lagun artea gozatzea ere beste plazera bada, Gure porruko krema honek emango dio olako krematxu puntuan oski, gozo gotetik aparte, Jaione Marizkorrenak esan digun moduan, eta barazki batzu jarriko izkigu gainetik. Eta esan dugu, haue dira, sasoikoa ditugulako, Hau, bestela, gero, leka jarriko genizkioke, Ilarrak. Ilarrak, hemen. Koloreak, askoz gehiago aldatu aldie, eta bizitu aldie, eta testurak, eta dana. Eta adibidez, udabiden, azpiko porru patata hori pisto batengatik aldatuta? Bikain. Bai. Txatxi pirulikoa. Piruliko. Urdai azpiko atal batzuk. Ni naparrona bezala, urdai azpikoi pasata edo pixka txigortu tengo nuke, baina zu sasi naparra zean ez da? Hori da, ni sentitzen dut. Urdai azpikoa inda. Alperril galtzia da. Niretzako, Jaione, nire eritzi azkenien ni nor naz zu bezalako napar profesional baten aurrean. Mesez. Urdai azpikoa. Hori da, merkeakin, ez da iken hori. Urdai azpiko txarrakin frigituta. Iberiko bate, Iberikoa frigituta, galantaskoa. Frigitua. Azken finen da, berotasun txiki bat eman, orko koipe guzti hori, zure ahoan itxasteko, zer nola gehiago deskribatzen nahi zenuke? Zein diozu? Jaione. Baina, betu, oin beroa, urdai, barazkia berak uste zu nola kozinatzen duen? Hortxe, bero ikutu bat, gatzelarri puntu bat, perresila. Mundiala. Eta listo. Venga, olio pixka deio. Oliba olio txorrota gordin bat beti ondo iten dio. Olibondo dauzkienak eskertuko izue. Hori da, dik uste 10 hektareakin errezeta hoiteko moduan.
Ni galdera badauket. Amazonetako janen barazki kolakoak edo Badaude? ideike. Baina hangoak intzoze prestatuko zenuke, ez da? Bai? Bai, ez? Bai. Bai, ez? Bai, Jaione, bai, zuri edo zer. Hau bai da, hau, bakoitza bere gustura errezeta honek, nik oinarri moduan porrusalda jarrita. Porrusalda urte guztian zehar jan alda. Baina negun hobe. Zer muguz neskak. Oso na. Bai. Gustua. Eta hau bere horretan ez, osorik. Hori nire bat ditu nahan. Zuringoa dana jan, eta gorringoa bukarako. Bueno, Jaione, gaur penando bez. Bai. Agur tengo dauz saioa. Loni, Bai. beste behin ere, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, beti bezala. Eta zuek, asteburuna pasa. Eta Bai. Gero arte luze bat, baina asteldenean hemen bueltan, badakizue. Txintxo, txintxo. Txorien.